Kaixo eta ongi etorri gaurko saiora. Gaurkoan, gure eizea ekimenetik Xabi Agirre izango dugu, eta ondoren Nafarroako eskolarteko eta instituto arteko xake txapelketari buruz hitz egiteko Oskar Lazkoz izango dugu. Horren aurretik ikustitzagun gaurko efemerideak. Gaurko egun batean, baina 1326ean, Lituanian, Pilenaiko gaztelua defendatzen ari ziren 4.000 lagunek beren buruaz beste egin zuten. Zaldun teutoien ordenako gurutzatuen mendean ez zirela aske izango ebatzita. Gurutzada horren helburua Lituaniako dukerri handia kristautzea zen, bertako erlijio jentilak desagerrarazita. 1941 egun berean, naziek okupatutako Amsterdamen greba orokorra egin zuten juduen pogrom eta deportazioak salatzeko. Legez kanpo zegoen Herbeheretako alderdi komunistak aurreko egunean deituta, 300.000 bat lagun batu ziren grebak iraun zuen 2 egunetan. Okupatutako Europako nazien aurkako lehen ekintzatzat hartzen da otsaileko greba. Hainbat urteren ondoren, 1984ko otsailaren 25ean, Eugenio Gutierrez Tigre hil zuen Idauze-Mendin Galek. Sindikalismoan eta amnistiaren aldeko batzordeetan ibilia zen Gutierrez Leioarra, harik eta Ipar Euskal Herrian errefuxiatu behar izan zuen arte. Euskara ikasi asmoz, Idauze-Mendin errefuxiatuentzat antolatu zuten barnetegi batean zegoen. 11etakoan kalera atera, frankotiratzaile batek mira teleskopikoz urrutitik tiro egin eta eskolako atarian hil zen. Galen garai profesionalarekin lotu zen eta heriotza beren gain hartu zuten. Istilu handiak izan ziren Pasaian eta Donostian, besteak beste. Ikerketa artxibatu egin zuten auzitegi espainiarrek. 10 urteren ondoren, 1984an, kolono israeldar batek sarraskia egin zuen Hebrongo Al-Ibrahimi meskitan, Palestinan. Baruch Goldstein kolonoa bertan errezatzen ari zirenen aurka tiroka hasi zen. 29 palestinar hil zituen, eta 129 zauritu. Goldsteinek lotura zuen eskuin muturreko Katz erakundearekin. Osloko ituna sinatu berria zen, eta atentatu honek hankoz gora jarri zuen palestinar eta israeldaren arteko aldebiko negoziaketarako aukera. Era berean, Hamasek, zeina PAHF-rekin batera itunaren aurka zegoen, Israelen aurkako bere lehen atentatu suizida egin zuen apirilean. Indarkeriak gora egingo zuen aro bati ireki zen Palestinan. Berehala, 2001ko otsailaren 25ean, Negu Gorriak taldeak azken kontzertua eman zuen Donostiako belodromoan. Galindo Intxaurrondoko kuarteleko komandanteak ustelkeria kantuagatik jarritako salaketaren ondorioz epaiketa izan zuen taldeak, eta esan ozenki zigilua desagertzea egon zen. Epaiketa irabazi zutela ospatzeko, 1986tik geldirik zegoen taldea oholtzala itzuli zen 3 kontzertu emateko Selekta kolektiboa eta banda basotirekin batera Baionan eta Donostian. 30.000tik gora lagun bildu ziren. Azkenik, 2003ko otsailaren 25ean, Martxelo Otamendik Espainiako poliziaren torturak salatu zituen telebistan zuzenean, espetxe kanpoan. Otsailaren 20ean, Euskaldunon egunkaria armaz itxi eta 10 arduradun atxilo hartu ostean, 5 eguneko inkomunikazio aldian torturatu egin zituztela salatu zuten gehienek. Espainiako auzitegi nazionaleko Del Olmo epaileak agindu zuen egunkaria ixteko, etarekin kolaboratzea egotzita. Itxi eta berehala, Euskal gizarteak erantzun historikoa eman zuen Donostia txiki utzi zuen manifestazioarekin. 2010ean denak absolbitu zituzten eta 2014an auzi ekonomikoa itxi zuten. Baina kaltea egina zegoen eta inork ez zuen sekula barkamenik eskatu egindako kalteagatik. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Ostegunean, Bizitxoko Mendillorriko zibiboxean. Bizikletak konpontzeari buruzko ezagutzak partekatzeko eta besteak laguntzeko gunea. Arratsaldeko 6etatik aurrera. Larunbatean, otsailaren 28ean, magia parrastan ikuskizuna izango da eguerdiko 12:30 gazteleraz eta arratsaldeko 6etan euskeraz, Mendillorriko zibiboxean. Astea amaitzeko, igandean, koro zikloaren barruan,
Koro divertimento taldeak kontzertua eskainiko du Kondestableko Zibiboxean arratsaldeko 7:00. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. 17 zentroetatik 15ek Nafarroako lanbide heziketa dualaren kudeaketaren aurkako ahotsa altxatu dute. 928 irakaslek manifestu bat sinatu dute. Lehenengo puntuan, baliabide gehiago, tutoreentzako ordu gehiago eta ikasle-irakasle ratioak murriztea eskatzen dute. Bigarren puntuan, presaka eta kaotiko ezarpena salatzen dute. Hirugarren puntuan, sindikatuek larunbateko manifestaziora berriro deitzen dute. Argazki nagusian, landa sare berriko eragile nagusien talde argazkia Barasoainen. Landa garapeneko ministro Jose Maria Ayerdirekin batera. Honen titularrean, herrietan bizi eta lan egiten. Rural bizi, enpresa hasteko erabakitzen duten gazteentzako laguntza. Horiz, batetik, Victor, Europako dribbling elitean. Ondoren, zerrailuak dituzten eskuterrak. Azkenik, Maritxu Alonso idazleak dio, ez dago punk izateko modu bakarra. Ezkerreko berrietan, langile bat hilda Rokopolisen izandako lan istripu batean. Eskuineko berrietan, Ukrainak eutsi dio Errusiaren 4 urteko higaduraren ondoren. Ondoren, Dana kasuko epaileak mazonen aurkako auzipetzea eskatu du arduragabekeriagatik. Jarraian, udalak Marcelo Zelaieta eraikinari buruzko ekintza eskatzen du. Azpian, Trumpek 15%koaz hitz egin arren, tarifak 10%ean sartuko dira indarrean. Azkenik, Frankis Barreko kudeatzaileak uko egin dio ustelkeria eskeman parte hartu izanari. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. 17 lanbide heziketako zentro publikoetatik 15ek eskualdeko gobernuaren sistema dualaren kudeaketaren aurka daude. 933 irakasle nafartarrek kaotiko eta improvisatutako ezarpena kritikatu dute. Irudi nagusian, atzo Iruñeko Gazteluko plazan ukrainarrak oroitzeko eta haiekin elkartasunez egindako ekitaliko une bat. Honen lerroburua, Errusiar inbasioaren 4. urteurrena ospatzeko, ukrainarrak eta jarraitzaileak atzo bildu ziren Iruñean hanzturaren aurka protestatzeko. Eskuineko berrietan, langile bat hilda Berriobeitiko eskalada horma batean erori ondoren. Ondoren, Iruñeko lur erregistro berriak zabortasak izugarri igotzea eragiten du. Azpian, ia 1.400 paziente kaltetu dira azken greba medikoan. Goiko berrietan, erregularizazioan eragina inmigrazioan. Bestetik, etxarri aranatzeko mojak jasaten duten vandalismoaren aurrean. Eta azkenik, Itziar Garzia Zubiri Nafarrak Goia sariei aurre egiten die. Berria egunkarian, aldiz, honela dio lerroburuak. Ukraina laguntzen jarraituko dutela berretsi diote Europako aliatuek Zelenskiri. Lehenengo puntuan, Antonio Costa Europar Kontseiluko burua eta Ursula von der Leyen Europako batzordekoa Kieben izan dira, Errusiaren inbasioaren 4. urteurrenaren harira. Bigarrenean, Ukrainako presidenteak adierazi du independentzia babestu dutela, eta herrialdea bisitatzera gonbidatu du Donald Trump Ameriketako Estatu Batuetakoa. Argazki nagusian, Baskauniako jokalariak. Honen titularrean, jaien pareko ospakizuna Gasteizen. Andre Maria Zuriaren plaza leporaino bete dute Baskoniaren Espainiako kopako tituloa ospatzeko. Beheko berrietan, Nafarroako gobernuak etxebizitza eredu kolaboratiboa sustatuko du. Jarraian, Europako batasunean jaten diren 10 kilo arrainetik 8 kanpotik datoz. Azpian, behargin bat hilda Berriobeitin, lan istripuz Euskal Herrian zendu den bigarrena 24 orduan. Ondoren,
Irakasleak euskalduntzeko irale programa arriskuan dago, elaren arabera. Ondoan, martxoaren 3ko eta 1978ko San Ferminetako 39 biktima aitortu ditu Espainiako gobernuak. Azkenik, iparraldeko enpresen herenetan urteko negozioa apalduz doa. Goiko berrian, Valerie Miles idazle eta editorea eta Gerediaga elkartea saritu dituzte Gutun Zuria jaialdiaren lehen egunean. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Beste gazte bat, testikulu bat arriskuan polizia istilu baten ondoren. Ertzaintzako kalez jantzitako agenteek 3 pertsoneri aurre egin zieten sestaon makil luzagarriekin, eta horietako bati barrabil bat kendu diote. Argazki nagusian, Gasteiz harrotasun gorri urdinaren ospakizunean murgildu da. Mende hasierako arrakasta segida bizi izan zutenek arretaren erdigunera itzultzeko irrika zuten. Belaunaldi berriek gogoz bat egin zuten olatuarekin. Bi taldeek atzo bete zuten Andre Maria Zuriaren plaza, Baskoniako talde osoarekin batera, Valentzian irabazitako Errege Kopako titulua ospatzeko, 17 urte geroago Gasteizera itzuli dena. Ondoren, Alberto Pradillaren analisia. Mexikok estrategia berria probatzen du Ameriketako Estatu Batuen presiopean. Azkenik, Mauricio Moralesen erreportaia. Kultura eta erresistentzia mehatxatuta Palestinan. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela diote berriek. Ziara enbeita. Euskal zientzialarien komunitatearen sare soziala izatea nahi dugu. UEUk Artizarra proiektua berritu du. Euskal zientzialarien komunitatea biltzeko eta trinkotzeko sarea erabilterrazagoa izango da hemendik aurrera. Eskuineko berrietan, Goian, Oier Santa Maria. Frankismo berantiarrean oso gogorra izan zen LGTBI kolektiboaren kontrako errepresioa. Oier Santa Maria historialariak Nafarroako LGTBI kolektiboaren egoera frankismo berantiarrean eta trantsizioan aztertu ditu. Ziklo berezia antolatu dute Iruñean gaiaz sakontzeko. Pertsona horiek jasotako erasoak eta zigorrak isilean gordetzen ziren. Haien memoria ikertzea eta gordetzea oso garrantzitsua da Santa Maria historialariaren aburuz. Legearen babesarekin eragindako errepresioaz gain, gizarte bazterkeria eta estigma egonda urteluzez. Elkarrizketa egin diote Metropoli Forala saioan, kolektiboko kideek bizi izan zuten egoera larriaz mintzatzeko. Azkenik, Aitor Albizu, aldaketa garaia ari da izaten niretzat, eta oso gustora nago orain. Kirol herrian eskubaloia izan da izpide gorenean lehiatzen ari den eta Miguel Indurain Fundazioaren beka duen Aitor Albizurekin. Urtarrilean utzita iritsi zen Caserio Ciudad Real taldera. Kaixo, zer modu, Xabi? Kaixo, egunon? Ongi etorri gurela, nik eta behin. Konta iguzu, apur bat gure aizeatik zatoz, konta iguzu apur bat hobeto azalduko diguzu, zer den eta zer egiten dezuen? Gure aizea, hitz joku txiki bat da, oso erraza ulertzeko, baina izena pentsatu behar izan genuenean, egoera berezi batean, esango dudan, egoera baten aurrean egon ginenean, pentsatu genuen ze izen jarri, eta hitz joku simple hau gure aizeak, baita ere errotak ere duten forma hori, eta gure aizeak batez ere leku menditsu, ez oso menditsua, baina menditxiki batzuk eta mendizerra txiki batzuk dauden leku bateko garelako, esan genuen gure aizea defendatu behar genuela, gure aizeak erabiltzen, ezta? Eta horregatik sortu zen. Noiz sortu ginen? Sortu ginen, hasi zirenean, nolabaiteko batez ere Goñi aldean, zurrumora baino gehiago. Duela 2 urte lehenago edo hasi ziren nolabaiteko proiektu batzuk, proiektu eoliko batzuk, planteatzen, ez zuten aurrera egin, eta halako batean, inor konturatu gabe, ikusi genuen, boletinean agertzen zirela. Eta nola aurrera zijoa zen proiektu horiek.
zer gertatu zen, susmatu genuen, hori etzela azkena izango, eta alazi izan zen, handi gutxira, zurrumurrua baino, lehen da bizi zurrumurrua baino gehiago, hasi ziren beste proiektu batzuk zonalde horretan zeratzen. Zonaldea pixkat kokatzeko dago Aioz pantanoaren inguruan. Pixkat, zonalde zabala. Lizarraldea da, Lizarraldeko iparraldea, nolabait esateko. Lizarraldea baditu nolabait bi alde, pixkat iparraldekoa edo mendialdekoa. Eta hor ikusi genuen, sarri-sarri planteatzen zirela hemendik eta handik beste proiektu batzuk. Eta horregatik erabaki genuen, herri oso txikia gara, ni bizi naiz 24 biztanleko herri txiki batean, herririk handienak izango ditu 200-300 biztanle, eta orduan erabaki genuen bildu behar genuela, antolatu behar genuela, eta horrela egin genuen hausnarketa bat egin ondoren, esan genuen zerbait egin behar genuela, eta sortu dira, iaia herri bakoitzean edo, ez herri bakoitzean, baina zonalde bakoitzean, zeraren arabera, proiektuen arabera, talde txikiak. Oteizan, sortu da bat, Goñin beste bat, gure Aizeak, eta inguruan beste batzuk. Hori galdetu behar nizun, pixka bat, gure Aizea ezagutze aldera, zuen burua nola definitzen den zuen? Sare bat, aliantza bat, plataforma bat, mugimendu sozial bat? Egia esan, hasieratik nago eta hasieran diskusio horiek izan genituen eta batzutan Afrikako diskusioa dira. Ez dakiz zer garen, nik uste dut biztanle batzu garela, Nafarroko nekazalgunean bizi garen biztanleak, nekazariak, ez nekazariak, jubilatuak, umeak, trankera askotako biztanleak, eta kezka batek biltzen gaitu, ezta? Pentsatzen dugu, zerbait, de repente, inork gure presentzia edo gure existitzen ginela kontuan hartu gabe, aurretik inork ez gintuen kontuan hartzen, eta errepente akordatu dira, mendi batzuk daudela, hor haizeak jotzen duela, eta haize hori aprobetxatu aldela, zergatik eta, ari direlako infrastruktura bat egiten Oteiza inguruan, eta horra entxufatzeko oso erraz dela olako gauza batzuk egitea. Eta errepente gu bihurtu gara nolabait zelai bat, esplotazio zelai bat. Ez dira akordatzen, batxiak daudenean, ez dira akordatzen elurra egiten duenean, gutxi akordatzen dira, ez dut esango, exageratzen egin ez pixka bat. Baina, derrepente orain, etekin ekonomikoa lortu aldenean, ikusten dute, planoa begiratzen dute, ez dute, hemen eta mendia daude, ze ongi etorriko lehateken, hemen 10, hemen beste 10, hemen 5, hemen 3, eta horrela. Ulertzeko pixka bat, zer zaudet energia berriztagarrien aurka edo eredu jakin baten aurka? Hori da, galdera ona. Lehen esan dizut denbora bat galdu genuela erabakitzen zer ginen, eta ez ginen ez dugu erabaki, bakarrik biztanle batzuk gara elkartzen garenak, 4 sare sozial erabiltzen ditugu, eta horretan oraindik ez gara konstituitu, bidean gaude, baina galdera honek mami gehiago dauka, ezta? Zeren edozein gauzaren kontra agertzen baldin bazara, betiko erasoak jasotzen ditugu, ezta? Suabeena, ridikuloena da trumpista garela, ezta? Hori entzun ezen dugu. Modan dago gaur egun. Modan dago, Trump somen dago energia eolikoaren alde, olako gauza batzuk esan ditu, eta orduan, berdina esaten baldin bada, berdina gara. Beste batzuk esaten dute, jarrera hauek nolabait bilakabide energetikoa, beharrezko bilakabide energetiko hori oztopatu besterik ez duela egiten, ezta? Eta izena ere jarri zaigu, zanaz, retardista garela, retardatzen ari garela, hau da, garbi esateko, ez gaude energia berriztagarrien kontra, berriztagarrien kontra, inolaz ere ez. Hori da etorkizuna, eskatzen duguna, etorkizuna edo komeni zaigun etorkizuna ez dakit zein izango den, baina komeni zaigun etorkizuna hori da, baina hori ongi egin behar da.
hori egin behar dela pentsatzen dugu. Eta ongi egitea ez da erabaki bat hartzea Iruñako, Madrideko, Londreseko, ez dakit nungo despatxo batean, planoa jartzea eta esatea, hau hemen egin behar da, hau etorkizuna, komeni zaigun etorkizuna hau delako, hau eta hemen eta bueno, Elon Muskek ere esan du Espainia, leku utzak, Espainia baziatua, Espainia utz hori, izan daitekela Europako energia iturri berria, beraien asmoetarako. Orduan, guk aldarrikatzen duguna da gauza planifikatu egin behar direla. Ikusi behar dela, ea posiblea den berriztagarriak noraino ailegatzen diren, zertarako erabili behar ditugun, zeren berriztagarriak baldin badira energia fosilen ordez jarri behar dela esatea, alde, baina susmoa dago eta datuak hori esaten dute, berriztagarriak ez dutela ordezkatzen, zati batean bai, ez dutela ordezkatzen konsumitzen dugun energia, baizik eta gehitzen ari garela energia konsumoa, zertarako eta behar energetiko berri batzuetarako. Zeintzu dira energia berri hauek? Norbetek betzatuko, bai, kotxeak, gero eta elektrikoagoa dira, hor badago energia berri bat, behar berri bat, baina batez ere beste mota batzuetako konsumoak daude, datu zentroak, eta bar, eta bar. Beraz, labur esateko, ez gaude inolaz ere berriztagarrien kontra, berriztagarrien alde gaude, baina planifikazio on baten testu inguruan, eta energia fosilak ordezkatu behar dugun egoera honetan modu razional eta ez ero batean, eta benetako ordezkapen baten alde gaude. Alde ez aurretikan, beste programatera etorri izan onera erregai fosilen inguruan hitz egitera eta energia berriztagarrien inguruan hitz egitera, eta aipatzen zuen trantsizio energetikoa izan behar zela azkarra eta justoa eta parte hartzailea. Hau da, herritarrek parte hartu behar zuten leku bat. Zuek ere horrela defendatzen duzue? Azkenengo biak, bai. Azkarra, ez dakit azkarra izan behar duen, planifikatua. Nik aldatuko nuke, azkarra, parte hartzailea eta justoa. Bueno, nik uste dut, justoa ulertzen dut guztien eskura egon behar duela, hau da, energia iturriak guztien eskura, energia elektrikoa litzateke ordaindua izan behar da, baina zera batean, unibertsala izan beharko luke, haren lorpena, parte hartzailea, hau da, herritarrek parte hartu behar dute, hori hortan ere guztiz adoz, eta horretan, nik uste dut, guk salatzen ditugun proiektuak ez dira guztiak horrelakoak, enpresa batzu daudelako atzean, enpresa pribatua daudelako atzean, eta enpresa pribatuen izenak dena dira, politak dira, dena dira ingelesez, dena dira green, dena dira sunny, eta horrelako zera batzuk. Baina, pixka bat harakatuzkero, hoien atzean daude betiko enpresa energetikoak. Eta askotan gertatu izan da, hasierako enpresa horiek hartzea horrelako zera batzuk, parkeak eta handi gutxira saltzea, nolabait lan itxusia beraiek egiten dutelako, lortzen dituzte parkeak parke baino gehiago, industrialdeak edo, esan beharko genuke, ze parkeak ematen du, kolumpioak eta daudela, ez dago kolumpiorik, daude 200 piko zerak metroko ia Torre Eiffelaren tamainako zera batzuk, 80 metroko aspak, 100 piko metroko masta, monstru batzu dira, eta hoie guztiak esku pribatuetan daude, eta gero esku pribatu txiki horiek, enpresak dira Sevillakoak, Madrilekoak, gero halako batean salduak izaten dira, azken finean helburua ez delako berriztagarriak handitzea, baizik eta etekina lortzea. Eta bukatzeko hirugarren hitz hori esan duzu, azkarra izan beharko lukeela. Ojala azkarra balitz, nik aldatuko nuke hitz hori eta planifikatu esango nuke. Hau da, ongi pentsatu behar da, zer egin, nola egin, zertarako egin eta non egin.
Eta ez du balio aukeratzea hemen ez dago ezer, hemen 100 boto bakarri ditugu, 100 bozka bakarri ditugu, ia berdin da zer egiten dugu hor. Zeren horrela tratatuak sentitu gara batzutan, ezta? Ez gara ezer, metroak daude, biztanle gutxi, boto gutxi gara, eta ez dugu inolako eraginik. Beti esaten dut, eta markatu hemen Berriozarretik esatea, San Cristobalen hemen 50 zutabe Torre Eiffel jarriko bagenitu, Iruñakoak pozik egongo lirateke. Pentsatzeko adibide bada, zeren badago lekua, ez dakit zenbaterako lekua dagoen, baina igual gehiago ere sartuko lirateke. Eta gu herri txiki batzuetan, 5 mastil horietakoak gure etxetik kilometro batera ikusteko aukera daukagu. Hori galdetu nahi nizun, Nafarroan edo gure inguruan badaude horrelako beste makroproiektu batzuk? Makroproiektu batzuk eta esan behar da Nafarroak ja badituela, datuak ez dakizkit eta hasiko datuekin, zeren segurazki gaizki izango ditut. Badira makroproiektua, baina dena dago nolabiteko badator PAK batean, ezta? Makroproiektu eolikoak, makroproiektu fotovoltaikoak, biomasarekin egin nahi dutenak, batez ere bai gure zonaldean, baina baita ere batez ere herribera aldean, iaia herri bakoitzean biomasako zera bat proiektu bat dago, eta garbi dago hemen ez dagoela hainbeste biomasarik, ez dago hainbeste zimaurrik, nolait esateko, horiek guztiak elikatzeko, bihurtuko ginateke segurazki, Peninsula Iberikoko iparraldeko eta behar bada Frantziako hegoaldeko zimaurren biltoki eta reziklatzeko bidea eta hortik energia aterako nuke. Baina energia jakin behar da, eta hori esan behar da, energia elektrikoa Nafarroan gehiago produzitzen dugula konsumitzen duguna baino. Eta nik ez dut esaten energia elektrikoan autosuficienteak izan behar dugula, eta ez dugula etekinik edo superabitik izan behar, edo gehiago produzitu behar konsumitzen duguna, baina badakigu beste batzuk ezin dutela, baina garbi izan behar dugu autosuficientzia eta soberania energetikoa hitz egiten ari garenean, garbi izan behar da, soberania energetikoa da gu ditugu gure energia iturriak, guk kudeatzen ditugu, guretzako izan beharko lukete, ez beste batzuentzako, ez bakarrik beste batzuentzako, eta hemen sortzen ari den boom elektriko honek ez du beste esplikaziorik, eta batez ere sortzen ari diren baita ere autopista elektrikoiek, behar bada Euskal Herriaren beste herrialde zonalde batzuentarako ere energia izango da, baina baita ere esportatzeko ara, ona eta batez ere konsumo berriak datu zentroetan, datu zentroiek sortzen duten behar hori asetzeko energia izango da. Eta hori, ez dakit, suberantasun energetikoarekin ongi eskontzen den. Zeren batzutan gauzak saltzen dira hitz potoloekin, baina gero errealitatea ez da horrelakoa. Herritarrek benetan parte hartzeko aukera izan dezakete? Ojalá. Gure kasuan, inork ez digu ezer esan. Guk halako batean jasotzen dugu informazio bat, plano batean, eta ikusten ditugu txintxita batzuk gure zeretan jarrita. Eta ikusten dugu, esaten dugu ezinezkoa da, hor planoan ez dago, etxeetara ez dago, etxeak plano batean oso txikia ikusten dira, eta mendiak handiak, baina distantzia guk kontrolatzen ditugu. Eta ezinezkoa da, posiblea da, eta posiblea da adibidez gure herrian, ni Gergianokoa naiz, badago behatoki astronomiko bat, amaterra, baina bere reperkusio internazionalera izan duena, ikerlariak etorri direnak lan egitera, eta bar, eta lehendabiziko planifikazio batean, behatoki horretatik
500 metrora, karo, ez da etxe bizitza bat, 500 metrora bazegoen horrelako mastil bat planifikatuta. Gogoratu behar da, eta berriz ere nire herriari buruz hitz egingo dut, ematen du nire liburuari buruz hitz egitea etorri nezela, baina nire herriari buruz hitz egingo dut, uso pasa lekua dela, izan dela, orain hegaztiak ditugula, arrano erreala, ez dakit euskera baina, bueno, dugula, pareja ditugula, han inguruan, eta bar, eta planoetan ez da hori ikusten, ez da? Planifikatzen da, eta entregatzen da. Eta horiek guztiak gu bakarrik ezagutzen ditugu, eta Sevillako horiek ez dute ezagutuko, eta Nafarroako hainbat ere, despatxotan ere behar bada ez dira horiek ezagutuko. Eta ez dira etortzen ikustera gu bizi garen lekuan, eta guri ez dira etortzen guri galdetzera. Eta zure galderari erantzuten, eta aria galdu gabe, parte hartzailea, ojala. Baina orain arte ez da izan, eta bueno, ikusiko dugu, aurreratzen. Oraintxe bertan zuek kontra egiten ari zarete makroproiektu hauen aurrean, baina zein da zuen proposamena horren aurrean? Ba, lehen aipatu dizudana, goazen egitera, osea, helburua baldin bada, energia berriztagarriak handitzea, baldintza batekin, energia fosilak ordezkatzekotan, ez energia gehiago produzitu, konsumo gehiago izateko. Hori da gure asmoa, gure artean ez dugu, gero zago izul zeintzu diren gure eskaera zehatzak, ezta? Baina pixkat markoa jartzeko, ezta? Hori horrela izanik, ongi planifikatu gauzak, ikusi nola egin alden hori, hau da, ordezkatu, berriztagarriak handitu ordezkatzekotan, planifikatu, ze lekutan egin daiteken hori, ze eremutan, ze eremu degradatutan, edo zein eremu ezain degradatutan, baina ez bakarrik erabili irizpidea ez dago biztanlerik, edo biztanle gutxi dago berdin da zer egiten dugun, galdetu, bertako biztanlei, eta gero parte hartzea eskatu. Eta gero, noski, ez utzi, aldaketa hau, ez utzi enpresa pribatuen eskutan. Enpresa pribatuak dakigun bezala, eta kapitalismoan gaude, eta hori, gara tontoak ere, irabaziak nahi dituzte, irabazia azkarrak eta ahalik eta handienak, ezta? Orduan, hoien atzean, enpresa hoien atzean dagoena, ere ikusi behar dugu, eta konturatu behar gara ez ditugula elikatu behar. Eta herritarrek bereiek antolatutako kooperatibak edo bultzatu aldira, baina baita ere modu planifikatuan, eta ez daitezela izan herrien arteko borrokak, zeren batzutan holakoak suertatzen direnean, beraien proposamenak ez dira zabaltzen inguruko herrietara, eta inguruko herritarrak ere implikatuak suertatzen dira azkenean. Beraz, dena planifikatua, dena hitzegina izan dadila, eta hori, berriztagarri horiek egin daitezela tentuz, buruz, eta batzuen mesedetan ez daitezela izan bakarrik. Aipatzen duzu planifikatua izan behar duela, aipatzen dituen lehen ere biodibertsitatean parte hartzen duten hainbat gauza. Zeintzu dira naturan eta biodibertsitatean bertan izan ditzakeen ondorioak? Berriztagarriak ere kontuan izan behar dugu, berriztagarriak ez direla neutroak. Osea, mazta horiek egiteko, zer horiek egiteko, izugarrizko CO2 isurtzen da, plastikoa direlako, materialak, eta horiek egiteko petrolea behar da, horiek egiteko energia behar da. Beraz, ematen du, jartzen ditugula makil batzuk, ez dira makilak, eta barruan dauden materialak ere betiko kobrea dira, kuprea da, eta horiek ez dira neutroak. Printzipioz ez dira neutroak eta hori ere kontuan izan beharko genuke. Beste gauza bat, zonalde horietan mendiak iaia ukitu gabe daude. Orain, mendi zerrat batean, 4 edo 5 edo gehiago, 10
zera mazta jarri, errota jarri, horiek 70 metroko zerak, aspak, horiek uste dut osorik igo behar direla, horretarako errepideak egin behar dira, kamioiak, luzio horiek, ezin dute 188ko, 180ko barkatu graduko kurbak egin, eta horiek bide zuzenak eskatzen dituzte, eta, hor dauden mendiak txikituak izango dira, zeren akzesoa behar da, eta bar, eta bar. Beraz, energia berriztagarriak, batez ere eolikoak, ez dira neutroak, eta hori ere esan behar da. Kontuan izan behar da baita ere, mazta horiek, errota horiek, epe bat dutela, esaten dute 30 urte. Orain, rentablea da laguntza daudelako. Laguntza europearrak daude hori egiteko, eta enpresak horregatik ari dira mugitzen bide horretan, ezta? Errentagarria dira laguntza dutelako. Hemendik 30 urtetara errentagarria izango da? Bate daki. Mazta horiek, errota horiek, nork kenduko ditu? Enpresak, badakigu, beste leku batzutan horrela ikusi dugulako, enpresa horiek beste enpresa bati saltzen diote negozioa. Enpresa horrek beste bati. Eta azkenean, proiektu bat, 50 errotako proiektua, bukatzen da auskalo nongo, Dinamarkako, Norvegiako edo Estatu Batuetako enpresa baten esku. Haiek etorriko dira hemendik 30 urtetara horiek kentzera, esaten dutenean ja bukatu zaigu epea, esplotatzeko epea, haiek etorriko dira kentzera, edo gu geuk Nafarroako diru publikoarekin berriz ere kendu beharko dugu enpresa pribatu batzuk jarri duten zerbait eta 30 urtetan esplotatu eta dirutza egin duten zera bigastu horiek Nafarroko gobernuak hartuko ditu berriz. Gauza hauek guztiak aipatu behar dira, komentatu behar dira, eta ez gara leloak izan behar. Badakit funtzionatzen dugula esloganekin, eta esloganak gauza guztietarako funtzionatzen dute, eta oso ongi funtzionatzen dute. Baina gero, mahai baten inguruan, paper batzuen inguruan, zenbaki batzuen inguruan, lan asko egin behar da. Eta hori da, guk eskatzen duguna. Eragina ulertzen dut, ez dela soilik biodibertsitatean eta naturan sozialki ere nabarituko da diferentzia. Hori da. Batzutan aldarrikatzen da, horiek ere bizitza ekarriko dutela herrietara. Ez. Gure herria, esaten dizut, 40 lagun daude sensatuak, eta neguan 25 lagun bizi gara. Eta bizi garenak, bizi gara orain dauden baldintzetan gaudelako. Pakea, natura, txoriak, hegaztiak, orkatzak, basurdeak, tejudoak, ez dakit nola esaten euskaraz tejudo, horrelakoak ikusten ditugulako eta horrekin bizitzen ikasi dugulako eta pozik gaudelako horrekin. Halako batean, gure etxetik 1000 metrora, zera batzuk zarata egiten duten, zera batzuk baldin ditugu, gure mendiak, gure pistak txikitzen badira errepideekin, bertan bizi garenok ere, pentsatu beharko dugu, merezi duen horrelako lekuetan bizitzea, eta beraz, faltsua da, bizi berritzera datozela, ez kontrakoa, segurazki, bertako bizitza, horrekin ez dut esan nahi, gutxi bizitzea nahi dudala, baizik eta, ojala, etorriko balira gehiago, eta gero eta jende gehiago dator herri txikietara, baina gauden baldintzetan, ez baldintza berri ustezko hobe horietara. Orduan, onurak egoteaz gain ere badaude gauza kontrajarriak zer pixatzen du gehiago? Hor, onurak planteatu behar dira makroan, ez da? Onurak, guztio gaude, energia, on gaitezke, energia fosilen txikitzearen alde, energia berriztagarrien handitzearen alde, baina horrek ondorio zehatzak ditu, eta ondorio zehatz horiek leku zehatz batzuetan ematen dira. Eta horiek
kontuan izan behar gara. Eta ez dugu bakarrik zenbakiak edo kopuruak neurtu behar. Ez dugu bakarrik begiratu behar zenbat lagun bizi garen, ze dentsitate daukan zonalde batek, ea zenbatek gastatuko zen inbertsio behar den errepide zuzen bat egiteko ez badago inolako etxerik eta dena baldin bada oso erraz egiten den zerbait. Horrekin mugituko bagina bakarrik, lurrak ez dira bakarrik gainean, ez dira bakarrik ikusten duguna. Horren gainean daudenak ere bagara, eta hortan daude etxeak, daude oroitzapenak, daude tradizioak, daude bizipenak, eta gorago, edo lurrean bertan, dago biodiversitatea, zuk aipatu duzun biodiversitatea, segurazki kaltetua izango dena. Urak mugituko dira, segurazki, errepideak egiterakoan, urak aldatzen dira, ur horiek aldatzen badira, iturriak galtzen dira, mila gauza, pixkat, uste dut duela zehaztu behar, zenbat gauza aldatuko lirateken, horrelako zera bat leku txiki batera, leku despoblatu batera ailegatuko balitz. Asuntua da, leku populatuetan ez dela hori ikusten, eta guri orain izango balio dute, segurazki, soluzioa da, Sahara basamortu osoa, plakaz bete, eta izango genuke energia, Europa guztirako. Bale, jarri ditzatela, ezta? Ez dezagun hori, kolonialismo tonto hori, simple hori, erabili gure eremuan, ezta? Nafarroa barruan bertan, ezta? Eta ez esan, hor jende gutxi bizi da, hor jartzen badira, kese kalte gutxi, pasako naiz autobiatik, ikusiko ditut, eta esango du, joer, ze ongi berriztagarriak daude, baina bertan bizi garenok han gaude, eta lehen esan dizuena, San Cristobal ere hor dago, jartzeko lekua badago. Zuke aipatzen duzu, bertan bizi zeratenak... Broma bada, Bertan bizi zeratenak gutxi zerate. Horrelako proiektu bati kontran egiteko, nahikoa ari da zabaltzen zuen mezua? Gure lana, batez ere da, aurkezten diren proiektuetan, alegazioak aurkeztea. Alderdi legala edo egiten dugu. Eta horrela, proiektu bat ateratzen denean boletinean, alegazio epe bat egoten da, batzutan ez da izaten soluzioa, eta egunekoa edo, eta orduan mugitzen gara, sare sozialetan, herri joaten, alegazioiek lortzeko. Eta horrela, aurkezten dira, 800, 1000 edo X alegazio. Nolabait, kopuruak ere izan dezan esan gura, ezta? Gutxiago bizi gara, edo gutxi bizi gara, hor bizi garen 800-unak horren kontra gaude. Eta horretan, azken aldian lortu da proiektu batzuk geratzea. Proiektu horiek batez ere geratzen ari dira arrazoi ambientalengatik. Eta guztiz adoz. Baina halako batean behar badakigu gauza hauek tekniko batzuk erabakitzen dituztela, eta tekniko horiek jasotzen badute, ez dut zalantzan jartzen, baina presioren bat jasotzen badute, behar arrazoiek ez dira izango garrantzitsuak, eta beste batzuk ere badaudela gogoratu behar dira. Ez da, afera ambientalak badira, baino badira beste afera inmaterialagoak ere kontuan izan behar ditugunak. Eta horiek, eta beldur naiz, orain arte oso ongi doa gauza, zeren jende oso mobilizatua dago, oso adi gaude, txarlak egiten ditugu, bilerak egiten ditugu, herri aurkezten ditugu bideoak, elkartzen gara, baina batzutan badakizu, olakoetan, beldur zara, azkenean ezotezaren, betiko 30 bilduta egonda, ze ongi, eta gero alako batean, zaplasteko jasoko ote dugun, eta kontu dugu, baina, nondi dator zaplasteko hau, ezta? Orduan, orain arte ongi doa, eta hori da gure lana.
bilkura batzuk egiten ditugu, protesta batzuk egiten ditugu, kartel batzuk jartzen ditugu, manifestazio batzuk egiten ditugu, eta horrela, hori da gure jarduna. Ez goaz beste urrutirago, eta oraingoz ez dugu beste zelarik, baina, halako batean, zapalazteko bat jasotzen baldin badugu, behar bada, beste ekintza mota batzuetara, esan dut, paketzuak noski, baina biztosoagoak edo egitera pasatuko gara. Oraingoz, lan legala egiten ari gara. Bukatzeko pixka luzatzen ari gerala, aipatzen zenun hori ez, oraingoz jarraituko dezuela horretan, orain alegazioak entregatuta, zer da egiteko daukazuena orain, zein da hurrengo pausoa? Pixka zai egon, alegazio horiekea gauzatzen diren, eta paralizatzen ditugun, orain aurrean ditugun zera batzuk, pixkanaka ari dira, baina susmatzen dugu, zeren praktika da enpresa hauek etortzen dira, kanpoko enpresak etortzen dira, eta aurkezten dituzte 5 edo 6, eta bat kendu, besteak kendu, haiei 5 jola zaie, zeren badakite ez dutela, zeren esaten dizut, egiten dute plano baten gainean. Baina, ez da egite alako batean, zeren infrastruktura hor dago, azpiegitura hor dago, Oteizaren inguruan hori Nafarroako gobernua jarri du, nolabait entxufea hor dago, eta horren inguruan egin daitekeen guztia oso erreza da. Lurretik botatzea kable bat, eta zera. Eta halako batean, 5 horietatik, 10 horietatik bat ateratzea posiblea da, zeren inbertsio bat ere badago, eta Nafarroako gobernua ez dakit. Orduan, horren zai gaude, orain haizea gure alde dago, pixkat, baina badakigu haizea ere kontra izan dezakegula, eta horren zai gaude, ea zer gertatzen den. Eta haizea kontra jartzen zaigunean, ikusiko dugu. Mi esker Xabi etortzeagatik, ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen. Ez, ez dakit, telebista honetan, telebista hau batez ere, Euskaldunak ikusten dugu, eta batez ere zonalde nekazalguneetako jendeak eta ikusten du, eta nik uste dut pentsatu behar dugula Nafarroak eta Euskal Herriak duen gauzarik preziatuena, personak direla, noski, baina baita ere gure paisajea eta gure nekazalguneak, gure baserriak, iparraldean, gure herriak, erdialdean, gure lursail zabalak herriberan, horiek zaindu behar ditugula, eta esloganak oso ongi funtzionatzen dutela, baina eslogan horiek gero gauzatu egin behar direla, gauza konkretuetan, eta hor gauzak ongi zehaztu behar direla, eta ongi nabartu behar direla. Oso ongi. Mi esker etortzeagatik eta hurrengora arte, Xabi. Hurrengora arte, agur. Nafarroa, behar bezalako turismoa. Turista, gureena partekatzeko pertsona. Hotel txiki bat badugu. Turismoak familie bizirik mantentzen laguntzen du. Oroigarria, ez da eramaten duzuna. Uzten diguzun guztia baizik. Gure herrietako bizitza bizirik mantenduz. Europar Batasunak finantzatutako kanpaina, Next Generation. Suspertze plana, Espainiako gobernua. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurkoan ere, giro eguzkitxoa izango dugu. Temperatura altuenak, 23-25 gradu ingurukoak izango dira Kantauri isurialdean, eta 20 gradu ingurukoak hegoaldean. Eguzkitsu egongo da, eta egunaren lehenengo partean hegoaldeko haizea ibiliko da. Arratsaldean edo iluntzean haizeak mendebaldera egingo du Kantauri isurialdean. Batez ere kostaldean nabarituko da aldaketa, eta freskatzera egingo du. Hauts gandu gehiago iritsi daiteke gaur. Ostegunean oskarbi egongo da eta temperaturan ez da gora behera handirik izango. Hegoaldeko haizea suabi ibiliko da eta baliteke itsasertzean eguerdi inguruan brisa sartzea. Temperatura maximoen balioak altuak izango dira urte sasoi honetarako. Egun sentian behe-lainoa sortuko da eta gainerakoan zeruan hauts gandu hondarrak izan ditzakegu egun osoan.
Kaixo, Oskar, ongi etorri gurera, zer moduz? Pizka du urduri, baina, ongi esan behar. Lasai, hitz egingo dugu eta lasaituko zera. Vale, primeran. Konta iguzu, nundi zatozen, xake txapelketa bateko zuzendaria zera, baina konta iguzu pixka bat, nundi zatoz, zer dela eta zatoz gaur honera? Ni nato federazioaren partetik, bale? Federazioan sartuta nago, baina zuzendari bezala, intereskolar, eskolarteko eta institutuen arteko txapelketan. Ez federazioaren barruan sartuta bezik honen zuzendaria, bale? Hori aipatzekoa. Eta, aurten da, 5. urtea txapelketa honetaz arduratzen naizela. Eta bezala, aurten baini, eta Aitor Molinak ere, lagun, biok elkarrekin, ari gara txapelketa hau prestatzen ari. Aurtengo datuak, idatziz da ditut, 550 parte hartzaile, eta 110 talde. Xake mundua ezagutu gabe, iruditzen zait zenbaki nahiko handia dela, zesan nahi du horrek? Oso handia. Pentsatu, 5. urtean antolatzen dudana, da 7. edizioa, eta pentsatu orain dela, nik hasi nintzen pandemia eta gero, eta orduan izan ziren 48 talde, eta bakarrik eskolarteko txapelketa antolatzen zen. Orain ja bai da, eskolartekoa eta institutuen artekoa. Goraka joan da, eskolaren artean bultzatutako txapelketa bat da, eta honena daukana da, eskolartean egiten dela. Oda, Fundación Osasuna futbolean egiten duen bezala, guk egiten dugu xakearekin. Orduan, saietzen gerana da eskola bakoitzak, atera dezala xake talde bat, eta eskolen artean konpetitzea. Txapelketa honen helburua, xakea bultzatzea, baina zenbakien aldetik, egia da, 58 egin hasi lehenengo urtean egin nuen 2019an, eta orain ja, hori, 110 talde, hori dira, kopuru pilo bat. Eta, egia da, orain dela joan den urtean hasi ginen institutukoen txapelketarekin ere, eta hori ere goraka dijoa, orduan zenbaki oso handia dira. Eta nola antolatzen da dimentsio hauetako partaidetza bat? Egia esan, 5 urtez da eramagunez honekin lanean, pixkat aurrera dijoa, eta badira ikastetxe asko, berez hartu dutela, bultzada hori jarraitzeko txapelketarekin, beste batzuk hasi berriak. Eta, hau antolatzeko, urtetik urtera ikasten goaz, eta orduan nahiko orain erraza omen da. Baina bai material aldetik, Nafarroan ez dauka federazioko horrenbeste tablera hau ospatzeko, eskatu behar ditugu kanpoan, epaiak, behar ditugu Nafarroan diren epaile kopuru guztia, behar ditugu hau epaitzeko, eta gero eskerra da aurten San Fermin ikastolarekin bat, San Fermin ikastola antolatu du, eta ditu kriston eraikinak eta instalazioa hau ospatu ahal izateko. Zenbaki handiak dira, bai eskola mailan, bai institutu mailan, zentzu goraka doala gainera. Bai, baina ez institutuetan, joan urtean hasi ginen lehenengo urtez, eta institutuan izan ziren 16 talde, ez gehiago. Eta aurten ja, 27 talde. Institutuetan zailagoa da, erakartzea gazteak, xakera jolastera zein, ja badute aerin bat, eta ez baldin badira, baina aldiz eskoletan asko dira estraskolarra egite dutenak edo etxean jolasten dutenak eta animatzen direna taldeak bat osatzeko. Honetan asko gertatzen da xakelariak, baldin badituzu 2-3 xakelari eskola batean, laugarren bat bilatzen dute. Txapelketa bat antolatzen da, eta horrekin egiten da. Eta orduan bultzatzen zaie jendeari, eskolei, hau ateratzera. Bin talde bat ateraz gero, urrengo urtean, egiten dute estraskolarra, eta orduan hortila bultatzen da errazagoa, eta ja badaukate dena egin. Hori galdetu behar nizun, 110 talde horietatik, 85 dira eskolakoak eta besteak dira institututakoak. Diferentzia handia da, hor zergatik dago hainbesteko diferentzia, eskolan dago hainbeste parte hartze eta zuk esaten zuen, institututan zailagoa da, zergatik? Bai, zen eskoletan gazte baldin badira, 8-10 urte bitartean, erraza baina institutuetan jendea badauka identifikatuta bere rola edo bere kirola, eta xakea eta sartzen. Orduan, txaila da hor zerbait hartzea engatzatzeko edo xakera. Baina txikitxoetan errazagoa da, agian ari dago kirola probatzen eta orduan posiblea da hori
haiei gantzatzea, eta asko zer errazagoa. Osea, adibidez, ni Sarrigurengo xake eskolara ematen dut, bai, Zaldizurin, eta laguntzen diet eskolei taldeak ateratzera. Institutuan oso zaila da. Gaitasun duguna da, eskoletatik pasatu direnak, taldeak asatu dituzte, eta pizkanaka sartzen goaz, eta orduan lortzen dugu beste talde bat edo ateratzea. Baina zaila da, baina aldiz eskoletan, hartzen duzu api manor iragarkia, gero egiten duten estraskolarra, eta orduan bere garaian 8-9 talde izan genituen. Orain ja aldiz aurten, demografia jaitxe egin da zerben pilo bat, eta orain ja 3 talde ateratzen ditugu, eta orain ja murrizten dijoa, baina asko zer errazagoa da, eskoletan, institutuetan baino. Bueno, baina hala ere, institututan haunditzen ari da. Bai, haunditzen ari da, baina, klaro, esan dizudana, xakea ez daukate kirola bezala. Orduan gehiengoa futbolera edo aritzen dira, edo saskibaloira, eta ez daukate. Naiz eta hori, bai badago jendea animatzen dela lehenengoz, jolastera, jolasten duela mobilarekin eta orduan animatzen da txapelketa bat jolastera edo pizkat ikustera zer dagoen mundu horretan. Baina oso gutxienekoak dira. Eta eskola mailan xakea garrantzitsua da? Nik uste baietz eskola mailan. Eta gehiago gure aurtengo, orain dugun egoera mobilekin eta, gaur egun, txikitxo batek mobil hartzen du eta Instagram edo TikToken edo, ikusten ditu iragarkiak eta beste bat, 2, 3, 4, 5 segunduko pentsara dauka. Eta, klaro, xakea guztiz kontrakoa da. Xakean egiten duguna da, pentsatu jokaldia, urtu eta laguntzen diegu gauzetaz pentsatzea eta gelditzea eta osnartzea. Orduan ikuste gaur egungo egoera duguna mobilarekin eta sare sozialekin, xakea izan litekela herramienta on bat aurre egiteko mobila guzti hauekin. Igande honetako txapelketan 9 ronda daude. 9 ronda dira. Goizeko 9-tatik arratsaleko 7 arte horrelako zerbait, ezta? Bai, hori eskola artekoan. Claro, eskoletan baditugu 84 talde. 84, 85. Institutuetan baditugu 26. Institutukoak dira 7 ronda. Horiek hasiko dira goizeko 11etan. Baina eskola artekoak hori hasi behar dute 9 eta puntual. Eta hori izango dugu, lan pilo bat. Hori, esan behar nizun, hor imaginatzen dut, langile asko ezakit bolondresak dituzuen, epaileak aipatzen zenituenak, zenbat jende dago horren atzean lanean? Epaile bat ditugu, gaurten gaude, 5 epaile, eta gero 3 oinarrizkoak, eta gero beste guztiak auxiliarrak. Eta horien eriek eta guk eta ikastolako arduradun batzuekin, antolatu behar ditugu gelak, antolatu behar ditugu tableroa, jarri, eta gero dagoen lana da, rondatik rondara, jardunaldiak atera, ronda jarri, prestatu, eta ongi ateratzea, eta ez atzeratzea. Hori da, ronda ondiena. Zaiena da. Pixka bat, xakea ulertzen ez egunentzat aprobetxatuko dut hau, pixkat ulertzeko xakea. Aipatzen duzue, sistema suizarra erabiliko dezuela. Bai. Zer da hori edo, ze beste sistema daude? Daude sistema pilo bat. Osea, bere ohikoa da, Suiza ulertzeko, dauden desberdinak dira, gehien bat, run robin, deitzen dela guztion kontra. Hori egin behar duzu 8 edo 9 partida baldin badituzu. Baina honetan baditu 84 talde egiten duguna da sistema suizoa. Sistema suizoan esan nahi duela da, guztio saiatzen gara parte hartzen, puntu berdina daukan beste baten kontra. Osea, bate jolazten du, hasieran 0 puntu dauka, beste 0 baten kontra. Batek irabaziko du eta bestea galduko du, edo empatatu biok. Batek 2 puntu baldin baditu, bigarren jardunaldia jolastuko du beste 2 puntu daukan baten kontra, irabazi duena. Gero empatatzen baldu, 3 puntu. Orduan urrengoa 3 punturen kontra. Orduan, zer gertatzen da sistema honekin? Hasieran bai daugu dela kriston maila desberdinak, baina txapelketa horrela doan heinean, hori ekatzen joten da, eta azkenean laugarren rondatik aurrera, jardunalditik aurrera, hori azten zera jolazten zure txapelketa. Orduan, Suizarra hortan dijoa. Eta, ez dakit galdera gehiago. Gero, beste galdera bat neukan xakeri buruz, aipatzen duzue, 4 taulako taldeak, eta 15 minutuko partidak uste dut, 3 segundu jokaldiko, zer esan nahi horrek? Hori, bakoitza dauka bere erlojuan 15 minutu. Orduan, zu baduzu erloju bat, ni mugitzen dut, eta ematen diet erlojuari. Eta orduan, zure denbora joten da.
ni mugitzen dudan einean eta ematen diodanen erlojua niri 3 segundo gehiago ematen dizkit. Vale? Horrek esan nahi du, 10 jokaldi eta gero, niri 30 segundo eman dizkidala nire erlojuari. Denbora bukatzen baldin batzaizu, galtzen duzu. Vale? Baina, ze gertatzen da, lehen, inkremento hauek ez ziren. Orduan ze gertatzen zen, joaten heltzen ziren apuruetara, esaten dugun apurua, denbora oso murriztuta duzun momentutan, eta ez zera jolazten oso azkar, eta azkenan bukatzen zaizu denbora. Plus honekin, 3 segundo ematen baldin badizkizute, bentsat baduzu. Mugitzen dizute, pentsatu, mugitu eta eman. Baduzu denbora, eta hori ez gertatzeko. Orduan, alde horretatik, egia esan, sistema hori sartu zutenetik, xakea asko aldatu egin da. Zerke jokuak eta, nire goratzen du nire garaian ez zirela lakoak, eta ziren, partida lentak, 40 jokaldientzako ezen dituen 2 ordu. 2 ordu bakoitza. Eta gero, ordu bat gehiago zenuen, edo partida bukatzeko, edo batzutan ere, 20 jokaldi gehiago egiteko. Eman zenezakeen 6 ordu, arratsalde oso bat, xakera jolasten. Hori ematen ari direna dira, 80 minutu bakoitzak, gehiago 30 segundo, lentetan. Horrek esan nahi du gutxi gora bera, 3-4 ordutan bukatzen dela, bukatzen duzula partida. Askoz bezala, ez temali mazal horretan, sortxetak. Lehen ziren kriston palizak arratsalde. Imaginatzen dut eskolartekoan nahi eta egiten duzuela motzagoa izatea. Claro, esan behar du motzago, orduan kalkulatzen dugu, eta orduan kalkulatzen dugu, hori 45 minutu. Partida batetik bestera, eta horre, hori, 15 gehi 3, gutxi gora era, 35 minutu, 36 minutu inguru, guztia bukatutak, sartu eta tebaritu garrontak bida batea. Hala ere, egun osoa pasako duzue bertan. Egun osoa. Zer da horrelako egun batean, aipatu duzu dagoeneko zure posgarren aldia dela, antolatzen, horrelako egun batean zein izaten da momenturik bereziena? Bereziena, ariak ematen dira momentuan eta azkeneko jardunaldia. Azkeneko jardunaldia azten denean, hor guztio kalkulago libraekin daude, abez egin dezaketen, zer ez, eta hori, momentu hori. Ez erakargarria, baina bai interesantea. Eta nolako izaten da familien edo eskolako jendea, edo lagunen partaietza? Jende asko bertaratzen da? Bai, baina gehiago txikitsuekin, 10 urte bitartan, gero 12 urterekin, kuadrillak eta saketaldeak erabatu dute arduradun bat, edo egiten da edo bi, eta gehiagorik ez. Nahiko paliza da gurasoentzat egun oso ematea, sakelariaz baldin bazara eta baldin bazo ezagutze, zaila da pixka hori egun osoa hor ematea. Eta gero institutuetan hori bere kapuz joaten dira gehienak, edo norbetek eramate ditu, gero ekarri eta haiek ematutean eguna. Hori oso autosuficienteak dira, horikin ez dago arazori. Leno, komendatu dugu hasi aurretik, baina botako dizu galdera. Zein da xakearen egoera Nafarroan? Nafarroa, egoera pixkat berezia da. Berezia da azkeneko 20 urtetatik. Zen hemen, orain adibidez urtarrietik egon da mozion de zensura bat, horretik zegoen Joaquin Pérez Sebane, eta horrein sartu da Mariano de Paldos, ikamikak zituzten, egiten ari zituen egoera. Egia esan, nik hortik aten nago, kanpo nago, nik eramaten dut txapelketago eta listo. Baina egia esan, egoera pixkat berezia alde horretatik, eta orduan aldaketa urtarrian izan zen, xake txapelketa hau harrapatu du justu erdian, eta egoera hortan, hori hilabete gutxi dara matzate junta berria, eta abertzer modu, espero ongi joatea, baina, klaro. Aipatu duzu, goraka doala, bai eskolan eta bai institutuetan, parte hartzaile guzti horietatik zenbat iristen dira gero federatzera? Egia esan, asko federatutak daude. Baina gero beste guztietatik, ezak izan bat izango den. Ez dugu datu hartu nik. Pizkat, gutxi gora bera egin nuen janden urtean pizkat estimazioa eta 10-15 errepikatzen du, baina hori ez da importanteena. Importanteena da eskolak, xakeak hartuta ez duten zentroetan, xakea sartzen ari direla. Eta ez hori bakarrik, iristen ari gara herri batzuetara, inoiz iristen ez ziren, edo beste kirolak iristen ez zirenak. Aurten adibidez, oso polita esan da, ez dira azkenean
taldea antolatzera sartu, baina Garraldan egin zuten sake txapelketa bat hona etortzeko. Eta ikusi zuten, ja, hasi ziren, egin zuten, ekarri bat zuten taldea, baina gero atzera egin ziren. Baina horrekin batera ja hartu dute, pizka konpromisoa datorren urtean, estraskolara ateratzeko, hor bailarako tipo bat agertu da, klasek emanaldi ezagela, eta pizka horrekin lanean da ari dire. Zintruen igon, urte pila zera ematen Neutroen Nabasko ez taldea atera, orain berriro atera du. Orduan, txapelketa honek bultzatzen duena da sakea ez dagoen toki haietan. Eta askotan gertatzen da, bi pertsona ari dira, familia bat baditu bizemeak sakera jolasten, eta zentroak ez du ateratzen, batean ateratzen dira beste bi, talde bat antelatzen dute, ongi pasatzen dute, apimanera iristen da, eta gero hori horrek bultzatzen du, zentro horretan sakea ateratzen. Eta pizkanaka, gero, agian bi horiek apuntatu direnak ez dira federatuko, baina bai agian ateratzen dira sakea eskolan, eta orduan horiek bai antolatu, federatu daitezkete, eta azkenean diru hori edo hori berriro sartzen da federazioan. Zer behar du sakeak aurrera begira goraka da honekin jarraitzeko? Goraka, azkenean goraka egiteko bultzatu behar dugu sakea eskoletan eta iristen ez garen herrietara, hori oso importantea da. Azken finean, ditugu herri pilo bat, bai iparraldean edo baita, tutera aldean ere, pizkat utzitak, eta orduan bertakan ateratzen diren jokalaria joan behar dira, edo adibidez Bera, Etxalar eta alde horretan joan behar dute dira Irunera, edo tuteran badago saketa alde bat, baina egia esan hegoalderuntz diren herriak, joaten dira edo Calahorrara edo Alfarora, eta gero hori zentro horietan ez daude sakea ateratzen, eta hori bai ona izango zela hor bertako tokietan sakea ateratzea berpizteko eta pizkat hor klub gehiago atolatzeko eta pizkat hori bueltatzeko egoera hori Nafarrora eta Igande honi begira, zer espero duzu igande honetatik? Hori igandea txapelketa ongi ateratzea, hori nahi dugu, bale? Uste dugu nahiko ongi antolatuta ja dagoela, badugu ja materiala, baditugu ja saria, badugu ja dena prez, eta orain hori, abian jarriko gare igandean, goizean goiz, hau egitera. Eta hori, espero dugu dena ongi ateratzea. Zemezu bidali nahi diozu parte hartzaile guztiei, badirela, desente. Bai, lasai, ongi divertitzea, ongi pasatzea, asko divertitzea, eta ez du inporta irabazi edo galtzea, bizik eta sakearekin egun polita pasatzea, lagunekin egun nona pasatzea, eta hori. Hori da gehiengoa, bale? Bukatzeko Oskar, azkeneko galdera bat. Horrelako egun batean, hainbeste jende, hainbeste erronda, horrelako leku batean, isiltasunik baldin badago momenturen batean, zuk zuzendari bezala, isiltasun horretan zer sentitzen duzu? Ni hor, lasaitasuna ez, nik azten denean ikusten ditu jolazten eta dena den ez pentsa horren isila denik, Horregatik zalantzak jartzen nuen. Egia San Fermin ikastolan oso ongi dago, aulak badira kristalatuak, orduan kanpotik ikusi dezakete, itxi dezakezu atea, eta orduan bai daudela bi egora ezberdin barruan, eta ateratzen zera kanpora eta kriston folloia dago, baina antolatutakoa. Baina adibidez beste txapelketa batzuk antolatu ditugunean, utzi, ez dauka kristalera horiek, orduan uste dituzu gurasoi pizka sartzen, eta kriston folloia. Eta asko haien lehenengo txapelketa da, eta ikusten duzu txipatu nahian jokaldia zemeari eta lakoak, eta kriston egoera kuriosoak ikusten ditu. Horrelakoak egorten dira, Bai, haien lehenengo txapelketa da, normala da, eta oso txikitxoa dira, orduan guraso jaten dira, eta askok ez dakite zertazuan. Egia esan gero, denbora da matenak jolazten, horiekin ez dago inongo arazorik. Beste batzuekin, bai, ikusten dezutan, badioz. Oskar, mi eskerret hortzagatik, ezakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahi duzu. Bai, aipatu, eskerrek eman nahi kion nioke zen, eskeneko bost hauetan, sake txapelketa hau antolatzeko nik uste oso importantea dela federazioaren zen, azken finean, sake basea
bultzatzen ari zara. Eta gero hori pues, oso importantea da. Eta egia esan, pues, eskerrak eman dizkioke Joaquin Pessoaineri aurreko lehendakariari, zena nik 5 urte hauetan berarekin lan egin dut, eta bera oso sartuta egon da pues, txapelketa honekin, bai honekin, eta beste biltzat honekin nirekin oso sartuta. Eta hori ez dago, beste batzu daude, eskertzeko eta eskertzeko ere bai San Fermin ikastolari. Osea, joan den urtean antolatu genuen, aurten berriro, eta pues, hori oso dituen instalazioak eta pues, asko errazten dute txapelketa hau antolatzera. Eta eskerrak eman dizkioneke, eta bueno, eta Aitor Molina ezin izan du etorri, bale? Baina hori, bera ere nirekin badago txapelketa honetan. Ami, esker etortzagatik, dena ondo joan adie igandean, eta xakeak gora jarri dezala ere, bai? Espero dugu. Ami, esker. Bale, zuen. Inork ez du itxasontzirik eraikitzen berak bakarrik, ez da auzoa hobetzen ere auzotarrik gabe. Elkarlanean ari gara. Modu bakarra baita etorkizun bidezkoagoa eraikitzeko, gizatiarragoa. 1.100.000 pertsonako taldea gara eta sinesten dugu batela komunitatea, enpresa, kultura, lurraldea, aurrerapena eta banka egiteko beste modu bat. Laboral Kutxa, bada beste modu bat. Hau izan da gaurko saioa. Mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.